postoa gaurko egunean, konta iguzu, nola junda gaurkoa, Paula, orainik ere mendera ezina da. Bai, bueno, atake asko egon dira, gu pixka kontrataken jokatu deu, ze azkenen elitekin daigea, orduan pixkat behai utzi jau, behai utzi jau tosta da, eta hoxen, Paula jundanen bai indeu pixkat ateaga, baina utzi indio azkenen, eta nik esprinta jokatuet, eta hoxen. Azkeniko kilometroak behin Paula junda, nolakoak izan dira, non ikusi zu esprinta biderauta zegoela? Bai, nire zait asko guztat esprinta, ze azkeniko igual kilometro erdian nik indetiraka, eta ez dut benetan esprint hon batin, baina, bueno, denak enfilauta jarri geha, eta topea. Zorionak. Esker asko.